Litxarreria azukre duke handia duen janari bat da. Tamaina txikikoak eta kolore bizikoak, nola txupatxusak, bonboiak, erregalizak, gozokiak. Litxarreria hauek nutrizirako desegokiak dira, korputzerako nahiz hortetarako. Zailtasuna, oso erakargarriak umeentzako, kezka. Baita ere daude umeen aurkako iritzia duten pertsonak, gurasoak, medikuak, dentistak. Ikerketak eta eskubideak. Ume batzuk besteak bezala eskubide berberak dituzte. Gehien bat, ziriakoek, galaktusek, ikerlariek geroz eta aurrerapen handiagoak egiten ari dira ume horien ilusioak betetzeko. Egin dezagun zientzia litxarreriekin. Litxarreria jateko momentua denean, hauetako galderaren bat egiten aldiozu ez zure buruari. Nolakoa da litxarreria? Zer gertatzen da hauan dagoenean? Nolako azten lehenok? Eta orain? Zer aldatu da? Zergaitik aldatu da? Zer dago hauan hori gertatzeko? Aldatu egiten da xeetu egiten baduzu? Denak aldatzen dira? Etorkizunak, egunero litxarreriak jaten badituzu, hauek izan daitezke ondorioak. Kariesak, kolesterol arazoak. Bitxikeria, Euskal Herriko umeen 73%ak litxarreria gustuko ditu. Gipuzkoako 6 auzetatik 6 litxarreri duten dute. Espero gustatzen.